Egun guztiori eta eskerrik asko etortzeagatik. Urtero bezala, garai honetan iritziko da Mobibike eguna zarautzera. Gipuzkoako haur minbizidunen guraso elkartean, Aspanogiren aldeko festa handia datorren urrian 25ean izango da. 7. edizio honetan, ez dira faltako triatoi txiki, umeentzako zirkuitua edo irrits, korrotx eta marimotos, pailazoak, emanaldiak, besteak besteak. Azken finean, guztion helburua egun horretan, elkartea diruz lagundu eta txikiek egun eder bat igarotzea da. Aspanoi dauko bizka protagonismo hori, baina Mobibike egunen atzean jende mordoska bat mugitzen da eta denei eskerrak ematea tokatzen zaigu. Aimarra ditu nortan zela, hemen zarautzen mutiko batek minbizi eukan, biziki bat ingo gotzan, eta ginen aparek ginen ziruro, Joseba Aimar da iruro, eta aldeki ginen, da lagun beba, eta joan ginen biziki bat ikia, eta egitxe zan ez gen, espero han ikusi gana, mutikoa uloek eguen, eta apur bat tratamentu horretzen, da urten ginen jota, iruro urten ginen jota, txoka hon jozkun, eta aparek ginez, jazten zorien jaizten etxetik erabak egelantzun. Zoz, indiu nahi esku eta bixau, zera bai, gure aletxo bat aporta bidez. Hortuan azinen pentzik, zein geikien, eta iruroko lapurua horretan, suerte duzen aukeria, egitxelako katxiporreta harti, paiazok eta oso jagurtu batzuk ez laurri laguntzen, eta pentsagoen zehatik sustartu bizikleta eta paiazoak eta jai estiloko bat. Orduan apur bat bueltatzeko mongotzan, eta harremanetan jarri ginen Aspanogekin, esanaz, idea daukala, idea guk ez ginela oso adituak hortan, baina gu gure aletxu gurela jarri, eta abertzatik ez, paiazokin harremanetan jarri, eta zeo zerrazi ez. Etorkizunean begauza askoitia, baina bai, espero du etorkizunean Aspanogi jaixa mantentzea eta oso muy gutxi ukitzea, ez hori izango zelako guretzat seinale horrena, ez. Aspanogi elkarten moan jarrekitea, baina urteaten zorioneko amets bat izatea eta gure Donostiko ospitalean inorrez izatea. Hori da, helburu hori esedea, bitartean burruka enbiu, minbizian kontra. Eta, esan, gaur egun Aspanogi bera, Irrien Laguna Gizartegintza elkartearen barruan dagoen elkarte bat ere badela. Gizartegintza elkarte honen barruan 29 elkarte daude gaur egun, eta guztiak dira behar bereziak dituzten aurren familiek, aurra hauen bizi kalitatea hobetzeko lan egiten duten elkarteak. Garai batean, instituzioek edo laguntza gutxi heltzen zenetik, instituzioetik, elkarteak sortzen ziren. Gurasoak elkartu eta elkarteak sortzen ziren bakoitzak behar berdinak edo, egoera berdinak bizi diren gurasoen elkarteak irazken finean. Urteen poderioz indarra hartzen joaten direnak, gizarteratzen joaten direnak, eta kasu honetan Aspanogi haur minbiziaren kasua lantzen duen edo jorratzen duen elkartea izanik, beraien helburu nagusienetako bat izaten da, gai hau ez dadin izan horren tabu garai batean izan zen bezala, gai hau egunerokotasunean gizarteratu dadin, eta horretarako Gizartegintza elkarteak ere badu bere nahia edo helburua ere bai, ez? Etekin ekonomiko bat ateratzea den bezala, bestetik eta nagusiki pixkat normaltasun edo naturaltasun guzti horrekin jorratzea gai hau, ze aurren munduan errezago lantzen den hori, gehien bat helduen munduan begiratu behar dugu erreztasun horrekin. Artia bere gastuak ditu bere gauzan dazka, eta diru horretarako da, dana ondo tortzen da, eta bezalako elkarte bat badagoela, eta bat zer, norbaiti kasuren bat gertatzen zaidunean, ez jakitasun handia izaten da, eta gehien bat elkartean helburuetako bat hori izaten da, bat batek kasuan dagoenean segituen kontaktuan jartzen dira, eta bat informazioa eman eta jakin, jende bueltan jende asko dago. Lehenengo aldiz entzuten duzunean minbizi hutza, medikuengatik mundua jaitzitzen zaizu, ezta? Gaur egun daukagun informazioa, gu daukaguna Aspanogiri buruz daukagun informazioa izan ezkero, momentu hori beste erabatea biziko genduke. Hori da pixkat gure helburua. Ez ginen gaur egungo argi dut subentzio eta laguntze etorkin ginen oso ondo etorkin gara, guk argi dut ez ginen lehenko itxoikien zeinik zer emungo ez guk elkarte moduan azkenean
elkarte dinamikoa gura neuki, mobiu, erakutzi, helburua ez zela bakarrik dirua jasotea zen agertu hor gauzela, inon erruki ez gela gura dela, hau dana, kudeatu alaitasunan aldetik, euriferren aldetik eta jakinak autoko isaku, baina dakigu burruka egin, da dakigu kasu honetan minbizia irabazten, eta apur bat helburua horren beste lekuetan egotea da, ez dela handik lehendik ibartzea baizik eta jakitera emutea eta jakitea gauzak beste prismatik ikusi aldiala, eta lehen humanez, humorez, eta jarrera positibo batekin, gauzak aurre urte guian. Ane Piratak esaten zuen bezala, begietara begiratu behar da. Ez niri berdintzai gurpildun aurki batean dagoen pertsona bat, edo fisikoki beste zerbait dauka, nik begietara begiratu behar diot, pertsona guztiak ditugulako gaitasuna. Eta Ane Piratak esaten zuen bezala, garrantzitsuna ez delako urtea betetzea, abenturak bizitzea baizik. Eta Mobibik egunean ere, abentura bat biziko dugu, elkartasuna adierazteko keinu bat izanen dugu, dantzaldia eginen dugu, bizipozan, auzolanean, hori baita gure lema, bizipoza auzolan, eta esaten dugun bezala, irria delako botikarik onena kasu askotan. Eta beraz, gonbidapen ere luzatzen dizuegu. Nire ere kaskoan bintzat, azkenean festa bat bezala bizitza dugu, eta bai gaztiek, umetxuak bai, nik uste dut gustora ikustea, eta bertan gaudenak bai. Giruak laguntzen baten badeu, ikaragarrizko eguna pasatu dezakegu, aurreko urtetan horrela izan da, eta Azparnen aldetik jende guztia gonbidatu, animatu, etortzera, zarautzera, ziur aski oso ondo basatuko dugu.